Testa urrengo soinua entzuterakoan hasiko da. Hau da, 5 segundu barru. 5, 4, 3, 2, 1. Hasi da, 1 periodoaren hasiera. Lehen periodoaren erdia. Periodoaren amaiera. Bat eta erdi. Bi periodoaren amaiera. Bi eta erdi. Hiru periodoaren amaiera. Hiru eta erdi. Lau periodoaren amaiera. Lau eta erdi.
bost periodoaren amaiera. Bost eta erdi. Sei periodoaren amaiera. Sei eta erdi. Zazpi periodoaren amaiera. Zazpi eta erdi. Zortzi periodoaren amaiera. Zortzi eta erdi. Bederatzi periodoaren amaiera. Bederatzi eta erdi.
Amar periodoaren amaiera. Amar eta erdi. Amaika periodoaren amaiera. Amaika eta erdi. Amabi periodoaren amaiera. Amabi eta erdi. Amairu periodoaren amaiera. Amairu eta erdi. Amalau periodoaren amaiera. Amalau eta erdi.
15 periodoaren amaiera. Amabost eta erdi. Amasei periodoaren amaiera. Amasei eta erdi. Amazazpi periodoaren amaiera. Amazazpi eta erdi. Amazortzi periodoaren amaiera. Amazortzi terdi. Emeretzi periodoaren amaiera. Emeretzi terdi.
hogei periodoaren amaiera, erregistroaren bukaera.